pizkanaka, baina desindustrializatzen ari delako, eta turistifikazioa, merkantilizazioa eta bezalako prozesuek eragiten dutelako eremu egiten sortzen diren lan baldintzak prekarioa direla, antolakuntza kolektiboa eta gure eskubideen defentsa saiagoa dela, eta beraz, soldatetan jasotzen dugun dirua Euskal Herritarrek gero eta gutxiago dela. Datu bezala, Euskal Herritarren 93%ak ez ditu nahikoa diru-sarrera bizitza duin bat jasotzeko. Hau da, enplegua izan, desenplegatua izan, zaintza lanetan egotagaitik, gutxieneko soldata bezala proposatzen dugunaren azpitik jasotzen du dirua Euskal Herritarren erdia baino gehiago. Orduan, nahiz eta enplegua izan, badago beste datu hori. Hori izango litzateke lehenengo argazkia, eta gero gainera gertatzen ari dela enpleguaren eremuan eta eremu produktiboan ematen ari den prekarizazioa sarago, ematen ari dela bizitzeko funtsezkoa diren beste gauza hainbat eta hainbaten merkantilizazioa.